Pilotak bi bote egiten baditu, tantoa da. Baldintza erreala. Aupa lagunak, ongi etorri. Gaur, azalpen sinpleak ulertu eta eman egingo dituzu. Nire azalpenak ulertzen badituzu, asko ikasiko duzu. Eta asko ikasten baduzu, A1 maila gaindituko duzu ziur. Bideo honetan, Peiok Olaiari pilotan tantoa nola egiten den azalduko dio. Eta nola egiten da tanto bat? Tira, pilotak lurrean bi bote egiten baditu, tantoa da. Eta noiz bukatzen da partida bat? 22 tanto egin behar dira? Hori da. Azalpen sinpleak emateko, baldintza erreala erabili alda. Baldintza errealak bi zati ditu. Baldintza eta ondorioa, eta koma bidez banatzen dira. Esaldiaren lehen zatia baldintza bete behar da, bigarrena ondorioa gertatzeko. Adibidez, pilotak lurrean bi bote egiten baditu, baldintza, koma, tantoa da, ondorioa. Beste adibide bat. Futbolariek baloia eskuarekin ukitzen badute, falta da. Futbolariek baloia eskuarekin ukitzen badute, baldintza, koma, falta da, ondorioa. Baiezko baldintzaren egitura hau da. Aditz nagusiari gehienetan baina ez beti zen bukaera erantsiko diogu. Eta aditz laguntzaileari aurretik ba erantsiko diogu. Segidan, ondorioaren aurretik koma idatziko dugu. Adibidez, ikasle ona bazara, ondo abesten baduzu, pilotak bi bote egiten baditu, ezezko baldintzaren egitura hau da. Aditz nagusiari gehienetan baina ez beti zen bukaera erantsiko diogu. Ondoren ez. Eta aditz laguntzaileari aurretik ba erantsiko diogu. Segidan, ondorioaren aurretik koma jarriko dugu. Adibidez, ikasle ona ez bazara, ondo abesten ez baduzu, pilotak bi bote egiten ez baditu, esaldiaren bigarren zatia, ondorioa. Baiezko ondorioaren egitura hau da. Aditz nagusia eta ko edo go bukaera gehienetan eta aditz laguntzailea. Nota onak aterako dituzu. Lehiaketa irabaziko duzu. Tantoa da. Ezezko esaldietan hau da ondorioaren egitura. Ez, aditz laguntzailea eta aditz nagusia gehienetan ko edo go erantsita. Adibidez, ez dituzu nota onak aterako. Ez duzu lehiaketa irabaziko. Ez da tantoa. Lagundu esaldiak osatzen. Pilotak bi bote egiten baditu, tantoa da. Pilotak botea kanpoan egiten badu, txarra da. Osatu beste esaldi hauek ere. Ikasle ona bazara, nota onak aterako dituzu.
zuk ondo abesten ez duzu, ez duzu lehiaketa irabazi ko. Baldintza errealak bi zati ditu. Baldintza eta ondorioa. Baiezko baldintza. Ezezko baldintza. Baiezko ondorioa. Ezezko ondorioa. Gero arte eta ondo segi.